eboluzio bat, zikloan zehar. Da azten gara implikazio bat egaz dela, ordutegi bat mantendutea, material guztia ekartea, eta gero hortikoa ja eboluzio bat eraten, autonomia eta gero bebaita alde lana. Preparetan dugu erronkak bai taldean lan egiteko, autonomia bitartez bakarkako lanak gauzak euren kabuz egiteko. Teknikoak gehien bat aierrean bai torno, fresa eta eskuzko piezatan operazioak, bai aurpegik eta zilindrak eta operazio basikoak jakitea. Grado medioa nintzen egiten, APSD da, ayuda a personas en situación de dependencia, eta berdin. Aurkitu nuen lana super azkar, eta horrengo naz igual urte bat gutxi gora bera, eta gero pentsatut eta torri naz berriro, hirugarren aldiz, grado superiora egitera, integrazio soziala. Etorri nintzen institutotik Zulai Berrera, basikara, da hori, hasi nintzen mekanizau egiten. Helburu da erdi maila batera joan, eta gero goi maila edo gure dauriena bai. Urrun urtean grado medio, da gero superior, da superiorin ostean beharra.